Bidaian nire udal kirol patronatuak umeen igeriketa ikastaro kantola ditu. Alde batetik 2-3 urteko umeentzako eta bestaldetik 4, 5 eta 6 urteko umeentzako. Orduan, hasiko gea 2 eta 3 urteko umeentzako, esan 2 talde osadiera eta osa baino gehiago antolau eta talde bakoitzak 6 lagunentzako da gehienaz. Orduan, esan astelen eta asteazkeneko taldien 13 laguna puntadiela eta astearte eta osteguneko taldien 14 laguna puntadiela. Orduan, horregatik zozketa bat ingo dugu eta hasiko gea zerrenda interesa jarri dituen umiek izenak esaten. Alde batetik, astelen eta asteazkeneko taldien Jari Laza, Carla Albizu, Ana Smith, Temo Larrañaga, Lain Oregi, Xanti Navaka, Alaia Biain, Iseia Garmendia, Mia Azpiazu, Elene Etxani, Eneka Pilaga, Aizea Aramburu eta Celia Lorenzo. Celia Lorenzo. Ana Smith. Alain Biain. Carla Albizu. Jare Laza. Mia Azpiazu. Listo, hemendik aurrera? Bai, 1, 2, 3. Hemendik aurrera itxaron zerrenda osatuko da. Bai? Bale. Oin gauzebea ingo deu. Gauzebea ingo deu astearte eta ostegunetako taldiekin. Bai. Izena eman dutenak, die Jone Muñoz, Enara Altuna, Enara Gurutxaga, Ana Artiaga, Julen Zagartazu, Jare Aldanondo, Elene Jauregi, Julen Maitegi, Aiur Ayerbe, Unaiz Garmendia, Eki Arandia, Lizares Naola, Laia Soraluze eta Aslor Aramburu. Hemen gauzebea ingo dugu, atako ditugu 6 eta bestik itxaro zerrendan geldiko horiek. Jesus, 13. Laia Soraluze. 12. Lizares Naola. Enara Altuna. Aslor Aramburu. 11. Eki Arandia. Julen Zagartazu. Hemendik aurrera ere itxaron zerrenda osatuko da.